Egunon, hona hemen animali zelula bat, bere nukleoarekin eta bere zitoplasmarekin. Nukleoa badauka ADN helize bikoitza. Eta zitoplasma badaude erribosomak eta proteinen unitateak ezingo diren aminoazida. Bueno, ARN polimerasak helize bikoitzori banandu apurtu egiten denean eta ba, sortu ingo du ADN kate eredua hartuta, ba, ARN kate bat, osagarria izango dena. ARN kate hori nukleotik irtengo da eta erribosometaraino joango da. Bai, unitate txikiarekin elkartu egiten da. Eta segun ze base hirukoteak da dituen, base osagarriak eukiko dituen ARN karraitzaileak sartuko dira beste puntan aminoazidoak dituztenak. Eta irakurtzen joango da, mugitzen joango da pizkanaka-pizkanaka erribosoma eta aminoazidoak haien artean lotzen hasiko dira. Hauze, prozesu hau itzulpena ditzen da. Badago, base hirukote bat amaiera adierazten duena eta hor amaitu egiten da itzulpena eta askatu egiten da sortutako aminoazido kate hori, peptido deitzen dena. Beraz, konturatu gara, itzulpenean ARN motak, hiru motak parte hartzen dutela. ARN mesularia sortzen da nukleoan, migratu egiten da ribosometaraino, ARN erribosomikoak osatu egiten ditu beste proteina batzuekin elkartzean erribosomak, eta bertaraino joaten dira ARN garraitzaileak, muturrean aminoazidoak dituztenak, azkenean peptidoak edo proteina laburrak sortu alizateko. ARN mesularian dauden nukleotido hirukoteak kodoiak deitu egiten dira. Eta aurrez aurre sartuko diren ARN garraitzaileen gune hau zehazki antikodoia deitzen da. Beno, bakodoia eta antikodoia osagarriak izan behar dira. Baten adenin apurten bada, bestean urazilo egongo da. Urazilo agertzen bada, bestean adenina. Baten guanina agertzen bada, aurrean dagoena, zitozina izan behar dago da. Eta alderantziz. Hemen zitozina egongo balintz, bardoan antikodoian, horren antikodoian, ba, guanina agertu beharko litzateke. Segun ze bazirukotea dagoen ARN garraitzailearen mutur honetan, antikodoi honetan, horrelako aminoazidoa eukiko du beste puntan. Gure baitan, 20 aminoazido desberdin daude. Eta kontutan hartuta dauden basen nitrogenatuak lau direla, ba, irukoteka elkartu egiten baduguz, irurogeta lau bat aukera posible egongo lirateke. Beno, hemen egongo, hauek izango ziren kodoiak, segun ze kodoia dagoen, ARN mesularian, baseaztu egiten da hemen, ze aminoazido izango da eramango duena ARN garraitzaileak beste puntan. Eta honi deitu egiten zaio kode genetikoa. Eta aman komuna da bizidun guztientzako gure planeta. Jakiteko ARN mesularean nuntik hasi gartan irakurtzen, ba badago hasierako kodoi bat, AUG izenekoa. AUG ikusten denean, barduan sortuko den lehenengo aminoazido metionina izango da. Eta hori izango da ba, proteinaren hasikera. Lusatzen joango da, eta ARN mesularia irakurtzen joango da, bere kode guztiak, eta aurkitu egiten duenean horrelako kombinazio bat, horrelako bazirukote bat, hauek adieraziko dute irakurketa itzulpena amaitu behar dela. Eta geldituko da itzulpena momentu horret. Hobetu ulertuko da aminoazio baten bidez. Ba, bueno, hemen dago ARN mesularia, bere kodoiekin, ba, hau izango litzateke ribosomaren azpionitate txikia, hau ARN garraitzailea metonin erabaten duena, eta hasierako doia den
parean jarriko dena. Eta erribosomak baditu bi txoko unitate handian. Bat da P txokoa, deitzen dena, eta bestia izango da A txokoa. Beno, A txokoan sartuko da RNA garraitzailearen antikodoia, kodoi honen osagarri izan behar da, beraz, G, G, C izan beharko da. Eta kode genetikoaren arabera, badagokion aminoazido okiko du beste muturrean. Beno, bere txokoan sartuko da, loturak sortuko dituen hidrogeno zubiak, eta lotura bat sortuko da aminoazido bien artean. P txokoan gelditzen den RNA garraitzailea askatuko da erribosoma traslokatu edo lekuz mugitu egiten denean, desplazatu egiten denean. Eta gelditzen den A txokoan sartu ala izango da hirugarren kodoiaren osagarria, edukiko duen antikodoia, eta RNA garraitzaile honek eramango du beste muturrean dagokion aminoazidoa. Aminoazidoen artean lotura sortuko da, eta berriro traslokatuko da ribosoma, eta berriro eskatuko da aminoazidorik gabe gelditu den RNA garraitzailea. Eta prozesu hau behin eta berriz errepikatu egiten da. Beti kodoi eta antikodoien arteko osagarritasuna egonda. Momentu bat ailegatuko da non amaiera kodoi batekin aurkituko garen. Kasu honetan ez da sartuko RNA garraitzailerik eta askatuko da aminoazido, azken aminoazido honek bere RNA garraitzaileak duen lotura apurtuko du. RNA garraitzailea askatu egiten da, ribosomaren osagai txikian eta handia banandu egiten dira eta gelditzen da, ba peptido hau edo proteina txiki hau ja amaituta.